Has dadila ikuskizuna! Miguel, mutiko gazte bat zen. Batzuetan, madarikatua zegoela uste zuen. Jaio aurretik gertatu zen zerbaitengatik. Bere aurreko naita musikari izan zen. Eta bere gizarra hartu eta dena bertan bera utzita alde egin zuen. Amak berriz, bere labatxoa aurrera atera ahal izateko, zapatak egiten ikasi zuen. Eta ondorengoi ere, lanbide bere erakutsi zien. Mama Imelda Miguelen herenamona zen, eta bera jaio baino lehenago hil zen. Baina hildakoen egunean oraindik ere, berari gertatutakoa kontatzen zuten. Mama Imeldaren alabatxoa berriz, mamako Miguelen biarramona zen, ikaragarri miresten zuen pertsona. Miguelek bere kontuen berri ematen zion. Naiz eta jakin askotan mamako ez ziola kasurik egiten. Baina hainbeste maite zuen Miguelek musikaren mundua hainbeste maite zuen. Horregatik, bere familia oso berezia zela iruditzen zitzaion. Mexiko osoan ez zegoelako musikaren beste gorrotu zuen familiarik. Miguelek lagun berezi bat zuen, Dante izeneko txakurra. Esandako guztia lehenengoan betetzen zuen horietakoa. Etzateko esaten bazion etzan, eta eseritzeko eseri. Horrela igarotzen zituzten egunak elkarrekin. Miguelek, bazeken berez ezin zuela musikarik maitatu, baina ezin zuen ekidin. Ernesto de la Cruz handiaren irudiaren errean kokatu, eta hantxe egoten zenari liruraz begira. Bere ustez, garai guztietako musikaririk hoberena izan zen, eta bera bezaleko izan nahi zuen. Remember me, though I have to say goodbye, remember me. Don't let it make you cry, for even if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you each night we are apart. Remember me, though I have to travel far, remember me. Each time you hear a sad guitar, know that I'm with you the only way that I can be. Until you're in my arms again, remember me.
if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you each night we are apart. Remember me, though I have to travel far, remember me. Each time you hear a sad guitar, know that I'm with you the only way that I can be. Until you're in my arms again, remember me. Gizon batek esan zion egun hartan bertan hildakoen eguna zenez, musika lehiaketa prestatzen ari zirela, eta bertan izena eman beharko lukeela. Miguelek musikaria izan nahi zuela, baina familiak ez zuela inondik ere horrelakorik onartzen azaldu zion. Halako batean, Miguelen amona agertu zen, eta bere bideoa bakean uzteko eskatu, eta mutikoari berehala etxera joateko eskatu zion. Miguelek familiari talento erakustaldi bat zegoela esan zion, eta aurkezteko asmoa zuela. Amona, erabat haserretu zen, hildakoen eguna ospatu behar zutela, eta etxartatik ez zera inora joango esanez. Migueli ez zitzaion batere gustatu entzun zuena. Solitaria camina en la viquina, la gente se pone a murmurar. Dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Pasa luciendo su los mira sin verlos jamás. La viquina tiene pena y dolor. La viquina no conoce el amor. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Las noches llorando por él. Miguelen familiarentzat, hildakoen egunak esan nahi berezia zuen. Aldararen inguruan elkartu eta denek parte hartzen zuten apaintzeranetan. Beraien arbasoak bisitan etor zitezkeen gau bakarra izaten zerako. Hildakoen argazkiak ere bertan jartzen zituzten. Beraien espirituek zeharka zitzaten. Ez balituzkete jarriko, ez lieke bisitarek egingo. Miguelen amona eta gurasoak agertu eta zerbait esan nahi ziela adierazi zioten. Aitak semeari zapatagintzako mantala eman zion. Beraien familiarentzat mantalak oso esanguratsuak zirelako. Miguel erabat haserretu zen.
baina bat-batean, ofrenda gelan, izugarrizko zalaparta entzuten hasi zen. Dante jolasean zebilen, eta bere mugimenduakin aldarean kokatua zegoen argazki bat lurrera bota, eta Miguel deia darkasi zitzaion. Lurrera botatako argazki hartu, eta alde batetik tolesto zegoela ikusi zuen. Ara, De la Cruzen gitarra zegoen. Hitz horiek esandakoan, mamakoko, papa, esaten hasi zen. Eta orduan jabetu zen Miguel, De la Cruz nortzen. Miguelek, bere aitari argazkiko gizon hura, Ernesto de la Cruz zela azaldu zion, munduko musikaririk hoberena, eta bera bezala ibiliko zela mundu osan zehar. Baina amonak, naiz eta hura horrela izan, bere familia zahaztu eta alde egin zuela, eta bere bilobarentzat horrelako etorkizunik ez duela nahi. Miguelek horrelakorek entzun nahi zuenez alde egin zuen. Emanaldiko arduradunen gana arduratu zen, eta ea oraindik lehiaketan parte hartzezaken galde egin zien. Erantzuna baiezko izan zen, baina horretarako gitarra bat lortu behar zuela. Egoera larri horretan, ea zer egin zezakeen pentsatzen hasi zen, baina ez zitzaion inongo ideiarik otutzen. Hildakoen egun horretan, herritarrak hilerrian elkartzen ziren, beraien arrebasoez gogoratzeko asmoarekin. Miguelek, lehiaketan parte hartu izateko, De la Cruz jaunaren hilobera gerturatu eta bertan zegoen gitarra eskuratu zuen. Bat-batean, argazkiak ikusten hasi zen eta erabat izutu zen. Miguel, antzebien nora zean jende artean. Zer gertatzeari ote zen? Ikustezina bihurtu zen.
Kanpora begiratzen hasi zenean, pertsona guztiak eskeletoak zirela konturatu zen. Ikusten ari zen guztia, amets bat zera pentsatzen zuen. Baina ez zen ala. Zer ari zen gertatzen? Alebergiakote? Dante ere bai, eta senitarteko guztia. Tia Rosita, Papa Julio... Hildakoen munduan gaude. Hildakoen lurralde honetan, bizi zirenek, bazuten munduan gogoratuko zituztenak. Eta hori zela eta urtean behin, hildakoen egunan zehazki hauei bisita egitera joaten ziren. Baina denek egun sentia baina lehenago etxera itzuli behar zuten. Eta halako batean, Miguelen familiaren txanda iritsi zen. Arduradunak bere argazkirik inork ez zuela jarri esan zien, baina familiak ezetz, haiek beti jartzen zutela. Eharri bera familikoak ziren galdetu, eta hala bazen, madarikatuta zeudela adierazi zien. Miguelek hori entzundakoan, bera ez zela lapurretaren egilea esan zien. Baina mama Imeldak oraindik ezin zuen ulertu, zergatik ezin zuten zubirik zerkatu. Miguelek galdetu zion, ea bere argazkia ofrendatik kendu altzuen, eta mundikoak negabe izan zela erantzun zion. Madarikazioa desegiteko konponbide bakarra, Miguelek argazki hura hartu zuen toki berean uztea zen, baina horretarako hildako familiaren bideikapena lortu behar zuen. Eta ez zen batere erraza izan, denak ezezko borobila eman baitzioten. Baina halako batean, Miguelen eskua desagertzen hasi zen. Denbora agortzen ari zen. Hori ikusirik, mama Imeldak bedeinkapena eman zion. Migueli etxera bueltatu eta bertako ofrendan argazkia jartzeko. Eta musikarik gehiago ez jotzeko. Miguelek bat ere jaramonek egin gabe alde egin zuen. Hildakoen artean zebilela, Hektor ikusi zuen, zubik ardunadunari erguka. Zubia gurutzatu nahi zuen, eta ez zion uzten. Ernesto de la Cruz ezagutzen zuela, eta mesez uzteko erregutzen zion. Miguelek, Hektorren hitzak entzun zituenean, bera atzetek abiatu zen. Ea de la Cruz benetan ezagutzen altzuen. Baina Migueli ez zion jaramonik ere egin. Urruntasunean, Miguelek bere familia ikusi zuen. Mama Imelda deiarka hasi zitzaion, baina Miguel lasterka batean abiatu zen, Hektor eta Dante atzetik zituelarik. Mama Imelda haserre bizian, bere gidari espiritualari Pepitari deitzea hartu zitzaion.
Pepita, beraiengana gerturatu zenean, Miguelen lorea usainarazi eta mutiko harrapatu behar zuela agindu zion. Miguel, Hektor eta Dante ezkutatu, eta bertan Hektorrek Migueli aurpegia margotu zion, hildakoen lurraldeko beste donor izango bailintzan. Miguelek ea zergatik ezin zen gurutzatu galdetu zion, eta Hektorrek bere argazkirik ez zuela inor jarri erantzun, eta hori zela zubia gurutzaten ez usteko arrazoi nagusia. Hektorrek Migueli bere heriotzaren berri eman zion, pozoindik izan zela, eta gorroto zituela musikariak, harraputz batzuk zirelako. Miguelek Hektori proposamen bat egin zion. Txakruzengana eramaten baldin bazuen, ordainitan bizidunen munduan Hektorren argazkia jarriko zuen. Hori entzundakoan, berehala egin zuten bien arteko akordioa. Ernesto de la Cruzek hildakoen egunari amaiera emateko jaialdi bat antolatu egin zuenez, bertan parte hartzeko Miguelek handik edo hemendik gitarra bat lortu behar zuen. Hektorrek bazuen Txitxarron izeneko lagun bat. Bere argazkia inor jarri ez zuenez, laster desagertu egingo zen. Eta gitarra soberan geratuko zenez, Migueletzat izan zitekela pentsatu zuen. Txitxarronek mesedez abesti bat aspezko eskatu zion, eta antxasi zen Miguelen miresmenaren aurrean Hektor kantari. Conoces ya a Juanita, sus ojos son bicolores, sus dientes chuecos y tiene 3, con sus uñas el suelo rayó. Esa no es la letra. Hay niños presentes. Sus trenzas son de alambre, arqueadas sus piernas están. Si yo no fuera tan feo, su amor tal vez me podría dar. Me mueve mis recuerdos. Txitxarron desagertzen hasi zen. Azken heriotza iritsi zitzaion. Miguel ikusten ari zena ulertu ezinik zegoen. Zergatik desagertu zen Txitxarron? Bizidunen lurraldean berataz inor oraitu zenez, erabat ahaztu izan zen. Ongi etorri den hori! Prest al zaudete musika entzun eta besteko? Irabazleak sari ederra izango du. Ernesto de la Cruzen jaialdian parte hartzeko aukera. Ai, ai, ai! Asadilla lehiaketa! Zuekin de la Cruzito! Que el cielo no es azul, ay mi amor, ay mi amor. Que es rojo, dices tú, ay mi amor, ay mi amor. Ves todo al revés, ay mi amor, ay mi amor. Creo que piensas con los pies, ay mi amor, ay mi amor. Tú me traes un poco loco, un poquitito loco. Estoy adivinando qué quieres y pa' cuándo, y así estoy celebrando que me he vuelto un poco loco.
me vuelves, eso está un poco loco, tu mente que despega. Tú siempre con ideas, con mi cabeza juegas. Todo es un poco loco. Baina bat-batean, Miguelek bere senitartekoak ikusi zuten jendetzaren artean. Erabat izutu eta lasterka batean irten zen. Baina gutxien espero zuenean, Pepita hor zeukan bere alboan. Maimela, burugabekeria ora momentu horretan bertan amaitzen zela adierazi zion. Bere bedenkazio eman, nahi etxera itzuliko zera organtxe bertan. Mutikoak, ez zuela bere bedenkaziorik nahi erantzun zion. Bere bizitza izorratu besterik ez zuela egin. Bere arreta bereganatzeko, Miguelek gitarra eskuetan hartu eta han hasi zen denen aurrean kantari. Señoras y señores, buenas tardes, buenas noches, señoritas y señores. Esta noche estar aquí es mi pasión, qué alegría, pues la música es mi lengua y el mundo es mi familia. Pues la música es mi lengua y el mundo es mi familia. Pues la música es mi lengua y el mundo es mi familia. Pues la música es mi lengua y el mundo es mi familia. De la Cruz, erabat txundituta geratu zen, ahots zoragarri hura entzundakoan. Bere festa handiko abeslari gonbidatu berezi izango zela azaldu zion. Mutikoa sinistu ezinik zegoen. Baina ezinezkoa zen, egun sentia baino lehenago etxera itzuli behar zuen. Hizketan ari zirela,
Ara non agertu zen Hector. De la Cruz erabat harrituta geratu zen, bere aurrean ikusten ari zen gizonezkoa, benetan Hector zela jabetu zenean. Zer egiten zuen Hectorrek? Elkarra ezagutzen zuten. Hectorrek gogorarazi zion, hain famatuak ziren abestiak, berak idatzitakoak zirela, eta ez jendeak uste zuen bezala. Eta gainera, azken honek pozoindu egin zuen. Miguelek ezin zuen sinetsi, Hector esaten ari zena. Ernestok ez zuen nahi Miguelek Hectorrera izuela pentsatzerik. Bere ospea guztiaren gainetik zegoen eta. Egun sentia gerturatzen ari zen. Hector, kezkatuta zegoen, berata zinore zelako gogoratzen. Bere alaba txokokori barkamena eskatu nahi zion. Ez ere esan gabe, bere etxetik alde egin zuelako. Koko entzundakoan, Miguelek izugarrizko jauzia egin zuen, eta eskuartean zuen argazkia erakutsi zion Hectorri. Argazkiak ageri zirenak, Mamakok eta Mama Imelda ziren. Orduan, zein zen argazkian apurtuta zegoen zatiko gizonezkoa? Familia artekoak ziren. Munduak gogoan izan behar zuena Hector zen, eta ez de la Cruz. Baina halako batean... Hector? Imelda? Mama Imeldak Hector ikusi zuenean, herrietan hasi zitzaion. Garai batean bere alde batera utzi eta alde egin zuelako. Baina Xerrek alde batera utzi eta De la Cruz aurkitu behar zuten. Hectorren argazkia kendu eta ofrendan jarri ahal izateko. Denak laguntzeko preste den, baina baldintza bakarra jarri zuten. Argazkia lortutakoan, Miguelek etxera itzuli eta musikalde batera utzi beharko zuen. Miguelek bere hitza eman zien, guztiaren gainetik familia zegoela esanez, eta lasai egoteko. Mama Imelda ez zegoen Hectorri barkatzeko prest, baina lagundeko ziola hitz eman zion. Azkenean, De la Cruzen emanaldia handira sartzea lortu zuten. Guztiek eginkizun bakarra zeukaten. De la Cruzek soinean zeraman argazkia lortu behar zuten. Halako batean, Mama Imelda kor ikusi zuen bere burua eszenatokian. Llorona de azul celeste. Ay de mí, llorona, llorona de azul
celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte, no dejaré de quererte. Me subí al pino más alto, llorona, a ver si te divisaba, como el pino era tierno, llorona, al verme llorar lloraba. Ay de mí, llorona, llorona, llorona de azul celeste. Ay de mí, llorona, llorona, llorona de azul celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. No dejaré de quererte. No dejaré de quererte. Ay, ay, ay. Mama Imeldak, Migeri, bere bedenkapena eman zion, esku artean zuen lorearekin. Etxera joan, eta beraien argazkia jartzeko eskatu zion. Eta ez azteko, bere familiak zenbat maite zuen. Halako batean, Pepitak de la Cruz harrapatu eta bere bizitzarekin akabatu zuen. Egun sentia, iritsi zen. Miguel oso triste zegoen, Hector mundu hartatik Kokori zeman maite zuen esan gabe joan zerako. Mama Kokorekin elkartu eta azekin guztia kontatu zion. Hectorrek ikaragarri maite zuela, eta saiatu zera zuzenean berari esaten, baina ez zera posible izan. Mama Kokok ez zion kasurik egiten. Miguelek Hectorrek txikitan Mama Kokori abesten zion, kanta kantatu zion. Handik gutxira, Mama Koko ere abesten hasi zen. Segituan jabetu baitzen, ze abesti zen. Denak ukituta zeuden. Mama Koko jada jakin nahi zuena entzun zuenez, familia agurtu eta inguruken goxotasunean hildakoen mundurako bidea hartu zuen. Urtebete geroago,
Denek, beraien ametsak bete zituzten. Eta Miguelek musikari izatea lortu zuen.